Bai, egunon. Hace 5 años que se creó en Moria, Grecia, un campo para personas refugiadas. Este espacio, inicialmente creado para 3.000 personas, ha ido creciendo sin control. En la actualidad viven ahí unas 12.000 personas. Y, mientras tanto, Europa ha mirado para otro lado y los Estados han abandonado su compromiso de atender a las personas refugiadas. Cupos para el reparto de refugiados que se realizaron, por ejemplo, y se firmaron en 2015 y 2016. Agentes del tercer sector y organizaciones no gubernamentales han denunciado reiteradamente la falta de recursos de las personas que sobreviven en Moria. La situación de alarma sanitaria mundial y los recientes ataques de la ultraderecha han hecho que sus condiciones de vida sean todavía más duras. Al final, Moria ha explotado y lo que empezó con 4 pequeños incendios, pues se ha convertido en uno enorme que ha quemado el mayor campo de refugiados de Europa. Estos incendios que han destruido el campo de Moria han dejado a miles de personas durmiendo a la intemperie y prácticamente sin agua, alimentos o atención médica. Personas mayores con enfermedades crónicas, mujeres embarazadas, niños, niñas, lo han perdido todo y necesitan ayuda con urgencia. Además, muchas de estas personas también han perdido sus pocas pertenencias, incluidos los documentos necesarios para sus solicitudes de asilo. Bertan, Morian bertan, beraien alde, lagun eta elkarte gutxi daude lanean. Hoietako bat, Zaporeak da, eta gaur udalbatza honetara Zaporeakeko lagunen ahotsa eta hausnarketa ekarri nahi izan dugu. 4 puntutan banatuta dago, eta gaur egun Morian dagoen kide batek bidali digu. Lehenengoa, Moriaren sutea zergatik, Europar Batasunaren politiken emaitza zuzena delako. Moria espazio bat zen non giza eskubideak ez ziren bermatzen. Ez zegoen esaterako asilo eskatzeko aukerarik. Baina hori gutxi balitz, oinarrizko beharrak ere ez ziren ematen. Higiene gutxi, ur puntu gutxi, janari eskasa, eta gainera askotan kriminal bezala hartatuak izaten ziren. Imaginatu hori guztia pandemia batean. 40 aldian daramate 6 hilabete inguru eta mugitzeko askatasunik ez dute. Ondoko herrietan gertatzen ez den bezala. Eta hori guztia koronavirus kasu bakan batzuk antzeman da. Beraz, itxita eta isolatuta. Itxiera hau gero eta fisikoagoa egingo da. Ondoak izan bezala, orain Moria esi batez inguratzen hasi dira. Eta hori guztia eginda, enpresa pribatu batekin kontratu bat sinatu ostean. Egoera honetan, Moriak su hartzen du, ez dakigu oso ondo nola, eta lehenengo gauan 180 erretzen da, eta bigarrenean 100. Bigarren puntua, larrialdi egoera horren aurrean zer gertatzen da, alarma egoera bat aktibatzen da. Sutearen aurrean ikusten da, autoritateek ez dutela inungo protokolik, inungo planik, eta errefuxiatu bakoitzak orduan bere kabuz irten behar du hortik. Hauek ez dakite nora joan, orduan zer egiten dute, hiribururako bidea hartzen dute. Hauxe baita, irlatik alde egiteko duten erreferentzia bakarra, hortik atetzen dire ferriak, hortik atetzen dire beste garraio bideak, orduan autoritateek errepide nagusia blokeatu egiten dute eta euren aurka karga egiten dute. 11.000 lagun inguru geratzen dira astebetez hor blokeatuta. Greziaren erantzuna zein da, 100 polizia eta militar eramatea Atenasetik. Eta hor geratzen dira, esan duan bezala, ia asistentziari gabe eta ia jateko aukerari gabe. Hori ONG batzuei esker, azkenean nola edo ala jaki batzuk eramaten lortzen dute. Hirugarren puntuan izango genuke ACNUR eta Greziako asiloa eta migrazioak, eta ACNURrek eta Greziak eraikitzen duten kanpamendu herria. ACNURrek IFEMA estiloko kanpamendu bat eraiki zuen 3 egunetan,
marinador bezala saldu nahi izan duten horrek, azkenean konzentrazio kanpamendu baten itxura du. Eta bertan esaten diguten bezala, azkenean ACNURrek bere buruaz propaganda egiten jarraitzen du, hango gobernuaren eta Europar Batasunaren ardura eza salatu beharrean. Baina esan bezala, errealitatea bestelakoa da, lotxaren kanpamendu ura tiro zelai batean erdian kokatuta dago, babesi gabe eta gainera itsaso zakarrearen mehatxuan. Eta beste mehatxu batzuk ere hor sartzen dira, adibidez Turkiatik etor daitezken erasoak. Eta azkeneko punturako utzi dugu Europar Batasunaren erantzuna eta ardura. Europar Batasunak ardura zuzena du honetan guztian. Ez da autu bat, obligazioa baizik. Europar Batasunak, bakigu, aleginak egiten dituela, errefuxiatuak Europara irits ez daitezen. Errealitate hori existitu ez balitz bezala. Baina hori existitzen da, eta horrekin bukatu nahi badugu, konturatu behar gara, gu mundu honetan privilegiatuak garela. Eta ezin dugula privilegio hauekin jarraitu. Honela, jarraitzen dugun bitartean, beste herri eta herrialde batzuk ondoratzen jarraituko dugu. Eta ondorioz, errefuxiatuak sortuko ditugu etengabean. Errefuxiatu hauek hartatzea gure ardura eta obligazioa da. Egoera privilegiatuan dauden herrialdeena. Eta ez da aukera bat izan behar. Ez dago galderari, ez dago nahi duzu, gure ardura da. Beraz, erantzun argia eta legedi berria behar dugu. Zoritxarrez, Europar Batasuna kontrako bidea egiten ari da. Eta jakina da, salbuespeneko legedia aplikatzen ari da, asilo prozesu horiek ez tramitatzeko. Nola da posible oinarrizko eskubide hauek urratzea? Legedia aldatuz, urraketa hauek legal bihurtzeko. Eta hauxe da daukaguna, eta hauxe da eraikitzen ari garen Europa eta mundua. Bitartean ere, Espainiako estatua eskuar garbitzen ari da, baina egoera hau ezin da denboran gehiago mantendu. Benetako ezkerreko gobernua bada, az dadila konplexurik gabe ezkerreko politikak egiten eta ez dezala mesedez beste alde batera begiratu. Eta ja bukatzeko, eta hau ja gure taldearen hitzetan, ondo dakizuen bezala, Zaporeake kantolatu du elikagaien bilketa bat asteburu honetarako eta bertan parte hartzera animatu nahiko genituzke herritar guztiak. Ostiral honetan eta bihar larunbata horre Leandro Agirretxe plazan, horre Palmera Monteron egongo dira. Eta honekin lotuta ere gaur, hilako 25 ikusi dugu erregistroan sartu dutela eskaera bat, beste erregistro batzuk begiratzen ari ginen bitartean, ikusi dugu Zaporeakek sartu duela erregistro bat udal honi laguntza ematen. Eta gure aldetik eskaera hori aintzat hartzea eskatuko dugu hemendikan. Mila esker.